Egunon txorienetarrak, astelena da eta gaur bai egingo dugu ostopil tropikala. Heldu da eguna, ja! Asteburu osoan egonaz, pentsatzen, helduko da, ostorian eguna, eta hemen dau. Pelota. Bai. Zer nahi zuzatea, itxura oso dauka, eta gainera entzuten duenen izmagioa, begietara begiratu dizu, betarreko nahi. Gainera, merengue italiarra egingo dugu gaur, merengue italiarra. Bueno, ostopil honen lehengunen aurratu nuen, asteazkenean. Izango dela, egingo duguna, izango da, betiko ostopilak hemen bakizu dela, ostorea, gero gozogile krema, ostorea, merengea, eta gainera marmelada, karamelu bat, ero. Guk aldatuko duguna, egingo du gozogile krema koko esnearekin, orduan, koko edari vegetalarekin, orduan horrek ikutu berezia izango merengeari limoia, etxeko limoia botako diot, asala, orduan horrek ere emango dio bizi puntu bat, eta ero gainean emango duen bermelada, izango da anana marmelada bat. Bueno, berena izango da, azaltzean nola inbar duen errezeta hau, eta lanean hastea. Ados. Ostorea labeko paper gainean jarri, gainean beste labeko paper bat, eta beste erretilu bat gainean pisuaz jarri ondoren, labean ingo dugu, 180 gradutara, 35 minutuz. Atera eta ostutzen utziko du. Gozogile krema bat ingo du, koko edariarekin, almidoiarekin, gorringoekin, azukrearekin eta gurinarekin. Bestatetik, marmela daiteko, anana moztu, limoizukoarekin hasi, vainillarekin, ronarekin eta hartu almidoiarekin, irakiten izango dugu, eta loditzen danean, gorde ingo dugu, eta merengue daiteko, 121 gradutara jarriko dugun almioar bat ingo dugu, eta hori arrautza zuringo batzuei gehituko diegu, eta ostutzen danean, gero ingo dugu, muntatu. Orduan, lana daukagu. Esateko, hemen batzuk egiten diote, bakizu ostorea, berez, ostorearen funtzioa garra bizitza honetan da, gora altzatzea. Bai. Ez, altura hartu behar du. Puztu egiten da, eta guk ez duguna nahi da, gora altzatzea. Horretako. Batzuk zuloak egiten dizkiote, hartu sardezka bat, zuloak egin, horrekin gutxio altzatuko da, ze hortik lurrunak ies egingo dio eta gutxio altzatzen da, baina hoberen eta beti funtzionatzen duena zein da? Beste erretiloa gainean jarri, eta pisuarekin ez da altzatuko. Bai, gainera holan geratuko da, fina, ze, batzuk botatze hotzi, holan txitxirioak eta, baina hemen ez, hau iteko, hori moldeetan iten baduzu, beste borobietan bai. Batzuk, igual, beste labeko papera jatzea hotzie, horrek txitxirioak bai, baina, nik ikusi izan dut. Baina, lata ez da olako fina geratzen. Gero erretiluak inbezala. Pixua, beste erretilu bat. Eta hemen batzuk azukrea botatzen diote, azukrea botatzen badio zuke kontutan izan, azukre hori karamelatu ingo dela, eta temperaturakin kontu zibili, 30 minutu, ordu, 35 zerrein alda, eta dana karamelatu ingo da. Orduan, beste erretilu bat. Eta zigorrek erabiliko dau koko esnea erreztarako, baina, gaur egun aukera desberdinak ditugu, supermerkatuan, esne vegetalen inguruan, dauzkau oloarena, fruitu lehorrena, ilarrena, bai txokolatiakin, kaltzioakin, gehigarri desberdinekin, baina zein da osasuntxuena? Zein da zigor osasuntxuena? Haze galdera. Zu kontsumitxe... Niri ez galdetu. Ez? Zein da osasuntxuena? Badauz batzu baietz, beste batzuk ez errepasatuko ditugu igual, dausen aukera danak, eta bueno... Niri gehien gustatzen zaidana arrozana. Arroz edari vegetala. Bai, edari niri urrana, ze, kakao hautsa apurtxo bat gehitxu eskero, hori da kakao krema horren zaporia daukat, ez dakit, nahi gustatzen jat. Errepasa ditzagun lehenena, nik uste dut ezagunena edo ospetsuena da soja edaria. Gainera, nutrizionalki oso interesgarri isa, eta beraz, izaten da lehengo aukeria beti, esne, behi esnea, edo ardi esnea, edo hauntz esnea, ez dauen entzat hartzen. Hori da, nire gutxin gustatzen zaidanetako. Soja esnea? Eta soja esnea izan zen, nik uste dut, probatu nuen lehen, egia da, edari vegetalen kontua bazizanean, lehengoa ekoizten hasi zena, gehien ezagutu zena, soja esnea edari vegetala zan, eta niri, izan nuen zazoia pixkat hartzen nuela, baina... Ez, eta gero ez ezin jogurrak eta eitzen, nik probau izan ditzu jogurrak, eta ez gustatzen, ez niabe, ez da nire zaporia. Baina, zuei gustatzen bakatzue, kontuan aukibio zuena da, soja esnea bakarrik izatea, hau da, abizen barik, ze hortan gehigarri pila bat izakre dituzte, eta azukre kontutan, gehigarriak, batzu ez, hau baina proteinarekin, hau baina kaltzioarekin, hau baina... hori ez, kakaoarekin da orduan, esnea biharrian, olixo, azukre eta... Hori baina, ikusgarria dana da, danak zema gehigarri dauzka.
dana dauka. Baina ematen du horre, danak izan behar duela plus bat, ez? Proteina gehituta, kaltzioa gehituta, burnia gehituta, utzi gauza dien moduan. Jendeak dauka, ez dakit, sensazio bat, osasuntxu hau jaten da biela, eta gero kontrakoa isa beti izaten da, ze gehigarri horrek ez die naturalak. Gero beste esne batzuk izaten da, fruitu lehorren esniak. Hau da, almendra esnea, ur esnea, bebai, hor sartuko zan, eta bueno, badauzen hor desberdiak egisa da, intxaurrana ez dela sekula ikusi, anakardona bai, pistatxuna be, imaginatu garestixa izango dela, baina igual egongo da, baina holen, ez dakit, isa ezagunena izango da almendrana. Egisa da, gantz asko daukiela, frutu lehorrek, eta orduan esnia bebai apurtxo bat krematxu haua ataratzen da. Baina naiz eta gantza eta proteina auki frutu lehorrak bere hortan, gero esnetan ez da isa igartzen. Bueno, Patri, hemen, Aitor sartu pixkat, hau da, azkenean, vainilla, lehenien Patri izaten zuela, egin genuenean banana lehenko astean da, piperbetza aleakin da ematen zuela vainilla zala, hau da, vainillaren urrea bere barruko hasi hauek dira, hauek barrura doaz, eta gero kenduko ditugu, honek, atalak, bestela hori bakizuek gero azukretan sartzen badituzue, azukraren ontzian, erabiltzen dugun azukre horrek izango duela saporia horrena. Hemen, marmelada ditu diot, baina hau marmelada barik izango da, olako krema askar bat ingo duela. Konpotatxo bat. Bai, baina loditu, ez da lodituko berak ematen dira hor apurtzen denean, bizik eta atalak geratuko dira pixkat kozinatuta, baina hori. Hartu almidabia, rona, disolbatukut, eta hau ere ona. Hasieratik danan jarriko dut, eta ero jungo naiz anana mozten, eta ona gehitzen. Oso ondo. Hori, fruitu lehorren esniak dauka, zuntza dauka, zinka, magnesioa eta D eta E vitamina. Beraz, nutrizionalki bebai, interesgarrixa. Eta azkena, nik ez dut ezagutzen, azkena ez, baina urrengoan nik ez dut ezagutzen, eta da, ilar esnea. Ilarrekin atatzen dena? Bai, ilarretatik atatzen dena. Baina ilar lehorrak, eraliko da ez, ilar lehorrak, seguruenik, azkenean, frutu hauekin dana lehorrakin egiten da, baina ez. Egositxakoak pentsatzen dut ezetz. Ze hori irabiatuta olako krema aukiko zu, baina esnia bintzat, ez, edo edari vegetalan antzerako zehose ez. Beraz, soja esniakin itzen da, bezala, ez, soja aleak berez lekale batzu die, ilarra bebai lekalia die, beraz lehor dauzenian, imaginatzen dut, eingo da bila prozesu hori, esne vegetal bihurtzeko. Eta ilarranak dauzka proteina asko, eta arginina bebai dauka, eta horrek laguntzen dau gero, giharrak eta osatzen, edo ahonditzen. Eta orduan da, kirolarixen gustokuena. Ez, azkenean, gihar kontutan da. Hombre, egia da, nik hilarrak goratzen naiz, dietistak eta zizkian asko jartzen. Hilarrak azukrea ere badauka. Bai. Energia desente dauka. Eta orduan, hasieran finduin behar nintzenean, nik dietista gana jo nintzenean, egizan, orduan jakorrik egitzen nintzen. Eta aurreneko lan buruan jozian, pum! Olan, lehenko egunean jo nintzena bera, xelebre bazan, tipo da, personaja, Jon Garrauz. Eta berak, holan, behitu ninduen, da, behiustudik, eta, zuzer, korrikalaria, o harri jasotzea esan dira zuzarela. Horrela, botazien da, nizu, ostra! Pisatzen, oin hauen moduan egoen, gero, karo, laukillo eroken duzizkia, baina, ze, ostra, ze psikologia gutxi daukazun, ez, gizona, eta, gero kontuatu naiz, bera, olakoa dela, mundu guztiarekin. Eta pera dago, ilarri-jarra. Osa, pera da, tipo bat, argala, fin-fina, kirolari oso ona, eta ikusten da, berak agintzen duen guztia, beregan ere aplikatzen duela. Baina, bueno. Hau da, ez da bestioen gara. Orduan, ilarrak ez zinun jaten. Kendu, ez jan bai, baina neurrian. Ez zidan askotan jartzen holan. Igual afari maten lehatza eta ilarrak. Eta segun, gaina, jakinda, urrengo egunean, entrenamentu nahiko gorra neukala, goizean, goiz, da. Bera ez da zian. Txikito, findu inbarzaitu, da, bai, findu. Jode, baina, 2 kilo semana galitzen dira. Zu pentsatu, Patre. Bizitzara, hemen ez, zure denda juten zan erosketak egiten fruta erostera, dau, zure etxetik 3 kilometro da. Juten zata? Elintzen joango. Baina, 3 kilometro oine, Bilbotik 3 kilometro tontoka pillo aldiziten dituzu, ero hiri batean. Baina holan ez dakit. Justo bananak faltaga da, 3 kilometro ez dakit. Bueno, baina, igual litxarreri xagai joango. Pentsa, hartzen dituzula banana kilo bat eta kilo bat zagarrak. 2 kilo. Ez da pixua. Azte zara,
Baina, ja, 2 kilometro da maskizunean, 2 kilo pisatu iten da. Bai. Eta 3 kilometro da maskizunean, eta beraz da, eta zuk, 100 kilometro inbar dituzu, eta teoria horrekin, esan, hala ba. Arrazoia. Bai, arrazoia badauka. Ai, gerri bueltan hori ukiten bauzu, ero azkenean nabarituko zu, eta balde, hala, venga, jazta. Onartzen dugu. Bueno, borduan, ondiogan ez dugu antzeman zein dan edari vegetaletatik osasuntxuena, urrengoa aipatu bidoguna zigorren gustokuena, hori bai argi daukagula, eta da arrozana. Eta arrozetik ataratako edarixa gainera daka, vitamina eta mineral pila bat, eta proteinetan bai, da proteina geixen ditun esnia. Beraz, bitxu, aukera ona indozu. Eta gero, osasuntxuena esaten dana, da olo esnea. Baina, olo esnean kontra... A ber, segun ze olo esne, ze horre ere... Bueno, ez dakit ikusiko zen joen, baina hor badaude hainbat teoria, oloen esnea gaur egun saltzen dana, bere kalidadia, utzaren urrengoa dala askotan. Bai, asko izaten dala, karo, osasuntxua, depende zedan zuretako, ez? Ze batzundako izango da osasuntxua kaloria gutxi, bestendako proteina asko, bestendako bere osotasunean hartutako zehose, baina, bueno, oloak badauka zuntza, eta urpila bat, hori bai. Gauza txarra dauka, kafesniakin berotzen bauzu larregei, moztu iten da. Moztu iten da? Moztu iten da, oloana, moztu iten da kafesnea. Batzutan, eta da, ez da gaia hori da, marka berdineko esne poto erosi, bueno, olo esnea poto erosi, batzutan berotzen duzu, 2 minutu, netxean 2 minutu berotzen dut. Eta ez da zer gertatzen, da bestatzutan, ere bat moztuta. Gero egia da, goialakin muitu iten duzu, eta dana batzen da, baina geratzen da, likido alde batetik eta bestea bestetik. Ostras. Moztu iten da. Ez da sekula ikusi. Bai. Nik neska bat ikusi otolan bidixo batzuk eta eiken, holan oso famatu egin dela, sare sozialetan eta hartzen ditu, hori ez, olo maluta pakete bat. Gero, ura, etxeko txorrotatik ataten dago. Eta gero, behitxu, erosio supermerkatu baten, olako olo esneak, eta kostau jat, bat 80. Orduan, eitzen daugerak, etxianen jakua, eta hori erakustau, presixuan be, askoz be merkia guaitzen dauela, berak erositxakua baino, eta, osasuntxua bez, erabakitzen dau zer bota. Lehen esan dugu, aipatu dugu arroz esnia, eta hor esan dugu, proteina geixen zaukan esnia zela, baina ez proteina gutxi zaukala. Holan, bapatean alaskari irakurri dut, eta proteina gutxi dauzkala. Eta gero, niri holan, ez esne vegetaletan, bai ezik, eta behi esnetan, grazixa emote doztena da, zuk esaten dozuna, gehigarrixa dauzkiela danak, eta batzuk, hau, honek proteina dauzka, baina zuk eraten bozu esne bat, normala, esne oso bat, horrek proteina dauzka bere esnean proteina, gau da, gehigarritik bari bebai, bauzka. Eta kaltzioa gehituta, eta ez da izer gehituta, eta bueno, ez dakit, anana bati kaltzioa gehitzen badiogu, ulertuko nuke, ez? Ananazukua kaltzioarekin. Bueno, gehitu diote, agian zentzua dauka, ze ananak berak ez dauka kaltziorik, baina, bueno, esneak, zerbait beti ezautu badu daukala da, kaltzioa, ez? Orduan, ez dakit, ez dauka zentzu gehiagirik. Bueno, hau da, almioar bat esan dako honek, 121 grado hartu behar ditu, hau da, bola erako almioar bat inbar dugu, gero putzitean bolatxoak ateratzen direna. Honek, orduan, egurra emango digu, ura eta azukera jarriko, eta bestaldetik gero behar ditut, hemen 3 arrautzako gorringo gozogile kremaiteko, baina 2 arrautza zuringo behar ditut, gure almibarra egiteko. Orduan, hortik banatuko ditut, 3 gordeko ditut geroroko, golako goportxo batean, eta beste 2 zuringo menutziko ditut arrotzen, beste azukre honekin, pixkatu honekin. Orduan, ostorea barruan, gainean jongo dan geruza hemen egiten, eta orain, merenge italiarrekin jongo gara. Ondo, eta limoia noiz erabili biezu? Limoia bota diot, hemen sukua daukat, eta gero hau limoia esala birrinduta merengeari botako diot. Eta hemen likido pixka botako dut, konpotatzen juteko, pixkat, holantxik. Ondo. Holan, bitxikeria bat zitrikoen inguruan, zitrikoekin pila bat kozinatzen dugu, baina bitxikeria bat bakarrik 3 existitzen diela munduan, zidrondoa, pomelo txinatarra eta mandarina, eta beste denak ezagutze ditugunak, limoia, lima, laranja, eta die horrein arteko hibridazio desberdinak. Bai? Benetan. Zin da bizut, hori esaten da gure gidoiak, eta ni gure gidoietaz beti fidatzen az. Zein zan, esan genduen, aipatu genduen, ez? Mandarina zala, ez, laranja zala pomeloa eta mandarinan arteko hibrido bat, nasketa bat, gizakia beti izan ditu olako gauzak, eta
Hori aipatu genuen. Bai, aipatu garen dela gutxi audioen programa baten. Eta hori, desberdinak, eta orduan gero, ze zitriko erabili, errezeta bakoitzerako. Azido puntua nahi badugu, lima edo limoia. Puntu lan dultze bat, gozo bat nahi badugu, laranja, mandarina, eta gero mingotxa gura badugu, geixau, pomelo txinatarra edo laranja hau zela ditzen da, laranja odoltsua. Hori izaten da, laranja bat holan kanpotik, baina bauzka bere holan gorri ikutuak, eta gero barruti da guztiz gorrixa, ez? Eta horren zukua, da, benetan, polipolitxa goxua da, baina politxa bada. Eta batzuk botatze dutzi bai, ez? Azkenean, frutetan eta, frutan atalak, entzaladetan, erabiltzen dira asko, gozo gintzan, itxeko ospinoliguak, entzaladan dako, arrainan dako, zitrikoa gehiago esan, askotan erabiltzea ditugu. Eta oso interesgarria da. Beti esan izan duguna hemen, ematen dituzten, sukalda ere itzamaian ematen dituzten zaporez eta gain, horretaz gain, gero, nutrizionalki oso interesgarria da dira, aurten gainera, zemat katarrota egon dien, gure etxean ongara ezin kendu, uste dute beti norbait egon dala etxean ez dularekin, eta guk gure etxean badaukago itxura, laranja zukua eta goizetan dartzekoa, ez du balio izan ezertako, baina goxo da. Orduan, limoi este apurtxo bat, eta barrura. Gainera, oso nabe bai da, orekatzeko, janareixan koipe kopurua. Hau da, zuk izokina hartzen badozu adidez, koipe puntua hundixa daukala, limoi apurtxo batekin, hori orekatu itxen da, eta ez dakit, hola, gure hausa paia bebai gozatzeko, balixo dau. Eta nun jate dituzte limoi pila bat? Nun jaten dituzte? Nun. Bada holan, provintzia bat Espainia baian oso ezaguna dela. Baina asko jaten dituzte, edo dauzkate asko? Dauzkate eta jate dituzte. Valentzia inguruan, edo hortik nunde, ez da? Murtzian daude, ez dakit. Murtzian dauz, pila bat, esaten da landan 110 limoia dela, limoia arbola diela. Biztaldeko 5 zuaitz tokatzen gako pertsona bakoitzai. 5 zuaitz pertsanuka? Murtzianoko 5 daude? Hori da, dauz, 9.350 hektarea limoi zuaitzenak. Badie batzuk, Badie batzuk. Eta euren gastronomien bebai, pila bat jaten da. Eta bagitu Murtziak, ez dakitakizun, baina, Espainiako jendeak beti barra itxen dago, eurena. Zeba? Beti esaten da satarra dala eta holan. Eta hango komikilari... Baina existitu egiten da, ez terual bezala. Murtzia existitzen da. Hango komikilari bat bada hau, Raquel Sastre. Eta komikilariak esaten dau. Beitxu, norbaitxek esaten dazten nian Murtzia satarra dala, nik esate dutzat, holan, gure tipikuena, dala limoi suku tantaka batzuk botatzi holan begira, eta gero eurak daukie postre bat, dala papara jotea. Eta zer da papara jotea? Eta da limoi ostoak, pasatzen die, holako arrautzetik, irinetik eta holan. Eta frejitota. Eta sukretik, eta orduan, inbiosuna da, ostua ez duzu jate. Hori da. Eta orduan, norbaitek esaten dutzenean, Murtzia da, satarra. Ez dutze horren abisetan, eta horren ostua itxen daue barru da, dana. Berez, broma moduan. A ber, merengue italiarra egiteko beti gomendioa, honek temperatura handi hartu, botako bagenuke hor zuringoetara, arrotuta dauden zuringo hietara botako bagenuke segituan, moztu ingo zan. Hartuta kozinatu ingo luke zuringo ordan, holako ari fin batekin, eta beti adaskak topera, muitzen daudela behintzat. Orduan, iskina batetik, eta ari fin bat, fina, eta jungo da hartzen pixkanaka. Eta ero utzi behar da, ostutzen, hemen bueltaka ari dala. Gero mauka batean jarriko dugu, eta gure gaurko bigarren geruza, listo, gozokile krema bakarri faltazeko. Oso, no? Hor pixkat itxatzen doa, baina, muitzen da egonezkero adi. Hemen ibiliko gara. Bada konpota hartzen, Bituan, limoiakin eta Murtzen erakutzi. Probau nauen olako errezetak akotxen ardian zehetzan errezeta, baina taberneten ataratze dutzue, zerbeza bat eskatuzkero edo ardokopa bat, beti olibak eta patata frigituak, horre, poltzakuak. Oikoa da, hori beti berdina izaten da? Ez, beti berdina, baina noixian behin ataratzen dutzue. Eta beti ataratzen dutzuenian izaten da, piperbeltzakin, holan, egotua,
eta limoi, limoi sukuakin. Gainetik, aizona. Aratzotzu eta Baina ze honek patata paketikoak? Paketikoak, bai, normalian gatzetan eta etortzen direnak, horrek, eta horrek limoi sukuakin eta piper beltzakin. Eta da puntazo bat, denetan oso goxua dauz, nikan ikasi nauen, eta horrezkero etxian behin, oixian behin, itxendot. Gureko areako arrietek egiten dio tabasko botatzen dio. Jutean bizikletan da bueltan, patata hoiei tabasko botatzen dio. Zapikante salia da. Bai, baina oso ondo geratzen zaio. Bai. Ze ematen diolako azido puntua baita eta erra geratzen da. Zer limoian atzera pixken azkenean da tabasko bauka. Bai. Azido punturi eta gero dauka pikantia. Ospina dauka, pila bat. Orduan alde hortatik, ondo geratzen da. Bueno, merengia egin da, bakizu beti karamelu bat merenge batero egiten baduzue, gero askatzeko ero lapikoa ondo garbitzeko, ura bota, irekin aldi bat eman, eta horrekin, listo. Hau hemen ostutzen, eta bien bitarteanik, orain gozogile krema ingo dut. Eta gozogile krema iteko, hemen, bi arrautza gorringo, jarri behar duena da, berotzen, koko edari vegetala. Ez tala koko esnea, ez dela norbaitek esango du, esnea ezin zaio deitu, ez. Norbait sarretuko zan. Koko edari vegetala, eta, gozogile krema, errezeta hau jarraituz, edozinekin nina alduzu, edozin edari vegetalekin. Eta hau, zigor, bi koko esne desberdin dauz. Batzuk latakoa dira, eta beste batzu datoz horrek briketan, litrokuak. Latakoa, eta ona, latakoetan beba dauz. Batzuk daukatena goma xantana loditzeko zaila, gauza pila bat, eta daude beste batzuk koko esna. Eta beste zerbait gauza batero, baina egon itzen, 3 ezberdin zeuden, eta hori ez da, hasiko nahiz irakurtzen. Desberdin jasuna badauz pila bat. Hombre, lehen eta behin, merkiak, kokoa bazeukan zerbait. Ez dia. Horrek latako, biterdi, 3, horre... Bat eta piku, Patri. Bat eta piku, kostagatzun? Ez, merkiak, bat eta piku, balio, 2 euro eratzen iristen. Bai, baina, eonak dienak, biterdi, 3 artean hortik ibiltzen die. 400 mililitro. Eta bai, azkenean brikekuak izaten die urtsu hauak, eta adibidez horrek izango zien gehiago aproposauak edari bat eitxeko, hau da, kafesne baterako, edo kakao holan edari baten dako, eta latan datozena gehiago kosinatzeko negauza, krematxuak, adibidez bebai kurri bat kosinau bihar badozue, hobeto latakua, loditxua izatea, azkenean ur gutxi hau dauka, eta hobeto geratzen da. 3 arratza gorringo, 150 gramo azukre, harto almidoia ere hemen botako diogu, eta gero pixkat, hau, ona botatzeko lodiegi geratuko danez, ingo duguna, esnea, ona botako du, orduan. Ondo nazi, eta harto almidoia, espadukazue, irinarekin ere, pixkat igota, egin alduzue berdin, honekin, bazeliako batek, hau, gozogile krema hau hartu alko luke, hau ere, ostore bat erosi beharko luke, berezia, glutenik gabekoa, horrelakoa. Eta guk, hemengo txorieneko errezetak planteatze ditugunean saiatzen gara, gure, aleginak itxe ditugu, beti ezin da egin, zerrezeta pila bat itxe ditugu, baina sasoiko produktuak erabiltzeko eta bertakoak, aldan eginean. Baina, alatabe, gaur egungo errezetetek gixen hori, saia izaten da, ze, bai ala bai, badauz produktuak, ez dauzkagula eskura, ez? Tamales. Nire lagun batek jasotzen zituen honek kajak, horrek fruta eta barazkixak eta bialtzotzunak etxera, eta zien Euskal Herrikoak, baserri, aldamenean zaukon baserri batekoak. Eta esaten zain, eske, 3 hilabetetan da beti berdina. Da, eske, hola tokatzen da. Batez ere, neguan, horre, momentu bat, eta udaberrian hasieran ere, ez dago gauzak egegi, jente ez da, baina udaberrian oin hasiko dira gauza pila bat, ez, udaberrian egia esan, hortua topera dauz, horregia da landatzen da asko hasi die, baina oraindik jasotzeko esaten dana, ez dago gehiegi, orduan, pazientzia. Moldatu inbigarese, batzui gustatzen gaki, adibidez, laranja sukua da, laranja sukuan udan edatia, edo anana bebai hartzia, ez, eta azkenian, kontuan izan bida bebai, udan horre gauzak hartzen baitxuzu, esti Valentziakoak izango laranjak, Ego Afrikakoak izango dira, eta, ananabe Kostarrikatik eta ekatze itxustela, berez, hori bai kontuan hartzeko gauzia da. Gainera, ontxe, kanpoko nekazaritza eta importazio-esportazio hori, ontxe, debatian dau, ez? Gabiz horrei buruz berba asko itxen, ze hori nekazarixak Europar Batasunetik kanpo ekartze itxusten
beste barazkixekin eta frutekin hor ados ez dauz, ze horrek ez dau Europar Batasuneko legedia betetzen, eta orduan, eurak esaten dago edala, holako leia desleiala. Orduan, hori beti esaten duguna, zuek kontsumitzaile bezala erabakixak hartu, eta hori bai politika itxia dela, beraz, bakoitzak ikusiko dau. Hau ikusten da etxekoa dela, zigorrek moztu du. Ez ditu guraizak erabili mozteko limoia, haman etxeko limoia, raks! Junbarko nintzen guraizea batzukin, baina, merengue italiarrak, hau ez dara ma, baina esan dakoa, nahi digulako ikutu, berezi bat eman, ze gaurko gure ostorea ere ez da normala, tropikala dugu, eta ordan lima batekin, limoi batekin bere azala gehituko diogu, eta honek, berez merengea, maite dugu txorien, maite dugu gure etxean, eta honek beste ikutu bat emango dio, eta ingo duna, hau nastil, eta mauka batean sartuko dugu, eta ezer, ja gutxi falta da, ostoreari, 6 minutu esterik ez ezkio falta, gero gozogile krema goinaziko da men loditzen, kontutan izan hartu almidoia bota diogunez berdin zegula honek irekitea, irekin egin aldu, bakarrik gorringoekin egitea padago, baina gorringoekin bakarrik egiten badugu, loditu gutxeo loditzen da, eta ibili beharko inake horradi nazten, ze moztu ingo zan, 83 gradutik pasatzean, horren hor, eta hau, ikusi, ja onda hor bekaldian, bor-bor. Dizkia zu pare bat bultarri, mesez? Ziko gara bultak eta moten. Vale. Eta segitxuan gatoz, o aldotzut beroa egin gauza batena? Jarri itzitzen. Nik horrek ostu imardu oraindik, eta labekoa eta honen loditu imardu, bintzat hau erakutziko, gero... Bai, behitxu dau, zure hor herri onduan zornotzan, Alan Goioaga, bera Seattleen bizi daia oindala aspaldi, eta oindala 10 urte de Times egunkari xan, agertu zan bere bloga, Kanel et Bainil, munduko blog onenetarikoak bezala. Eta bai. Eta bera, txikitatik egon da hor gozogintza da okin munduan, ze eure, bere aitona monek zaukien zornotzan, gozotegi bat, eta, baina berai, diagnostika usotzien, glutenarekiko alergia bat, oindala, urte batzuk, eta orduan, berak, bere blogian jatze itxun, gauza guztia die, gluten barik. Eta zornotzatik mundura, eta da, munduan olan oso esaguna. Hori, gluten gabeko gozogintzan, oso esaguna. Orduan, berak, argitaratu dau liburu bat, barkatu nien benen etxapia botatzen. Gurina, ez dio, honek ez dauka almidoirik ez da, Orduan, ez dauka glutenik lasai. Gurina botako dio, honek emango dio brillua eta dira eta... Ez, argitaratu dau liburu bat, Kanel et Bainil sin gluten, izenekoa, eta, galdetu dut ziolan gomendio bat emoteko gozogintza horren inguruan, eta esan dau, inoiz ez ordezkatzea, hori, gari irina, beste irin baten ordez. Hau da, glutenik gabeko irin baten ordez. Errezetak aldatu iten die. Errezetak aldatu iten die, azkenean, irinak desberdinak die, ezetasun puntua, batzuk igoitzen die, beste batzuk ez, orduan, ez da ordezkatzea eta punto. Hobeto da pentsatzea, beste irin mota badala, eta errezeta bertatik hastia. Orduan, gomendio hau jarraituko hau, eta gluten bari bebai, errezetak itxe itxugu. Beraz. Eta jun beharrean hori egitera, baizik, eta berezkoa. Lista batzuk gluten gabe egin alditu. Patata tortilla bat, piper erre batzuk, eta olakuak. Eta berak esaten dago, estatu batuetan bizi dalata, Euskal Herrixan baino, oferta hundixa bat, zabalagoa badagoela, olako irinetan. Baina kalidade gutxiago, hemen modukoa ez dago inonez. Ziur. Ona bebai zabaltzen dabil da, hunditzen dabil, olako ofertia. Lagunok, uz dezagun hau ostutzen, uz dezagun hori pixat ostutzen, hau ere mauka batera pasa, eta ostore egin da dagoenean, moztuko dugu 3 lauki luzetan, eta montatzera etorriko da gure gaurko, ostore. Gozogile krema, maukan marmelada, eta merengea. Ostorea moztuta, 3 ataletan, eta oin. Eta geruzak sortzen. Gutxora era. Jungo gara, betetzen geruza hartzen. Bilboko txaramel, gozotegian, gainera, bitxia da, ze eurak ez daukie, ez dago esaten, hau pasteleixa bada, o jalderreria bezala. Ostoreak ostoreetan, espezialistak.
holan deitzen da euren lekua, eta bai, bitxia da, eta politxa eta ostoriak holan augitze dituzte pila bat, eta orduan zuk eskatza dozunean milorria tipikoa itxotzuen momentuan. Montatu zure momentua zure aurrian? Bai, zure aurrian holan txikixak edo handixa daukotzu, eta beraz beti dauk kurruskari, eta goxo-goxua. Hori da luxua. Probatzeko haukat bolan tropikala, Bai, hor telebistan inzuten lengunean batek, txorien programan inzuten bate tropikala. Bai, ez da? Bai. Zigoriturritak eta? Uztakit, tipo bat ez da nahi ziltzenan. Petardo batekin hauten dana. Bi petardo, alegia. Bi barrikatero. Hori da, horrexek. Zautzaitxu bai. Bueno, hemen, merengea eta hone daukan ikutua da, azkenean, limoia sala bota digula. Limoia, lima, erolako zerbait bizi ematen diona. Eta hau zigor, holan raziokoa, ez? Hau raziokoa da, bai, hau da niritzako. Bai. Eta gero bestendako ez da ezer. Oso. Ogitarteko moa hartzen da holanda. Hola jatekua. Jak? Eta bukatzeko, bueno, pixkat birrindu indogu, gure anana, kompota, marmelada, o krema, o deitu jozuen nahi dugu moduan. Eta honekin ere, zuk esatez denuena lehenko astean, ez? Holako isoski bat, ondo geratzen zaio, baina gabe ere. Hau bai, geixa holan likidu haua itxen badugu, brotxa batekin margotzeko da dizdira emoteko, ez? Zaporien bai, emongotza pultsoa garri. Eta lehen, hemen kontraste izango da goxua, ze kontutan izan, lehen marmelada indogunen, azukarrik ez digota ezer. Zaukan bakarrik rona, zaukan limoizukua, eta ero zeukan almidoia eta vainilla. Itxuen ikuste de pinportak, Baina azukera ez ditu bota ezer, orduan badauka puntu bixi bat, eta asmoa da gero, gozogile krema eta merengean noski horrek bai, horrek oso daude, eta, hiruren arteko kontraste hori. Hale ba. Oin, platertxo bat atatzen baina zu, Patre? Bai. Zela ez? Ez dan gehiagi desmontatzen. Platertxo, ez? Oban txikitxo baten. Bai. Ose ona. A ver, akutzi geruzak guztien, bestaldean, Bitu, Itor. Hor dauzkagu, 3 geruzak, hemen daukazue, gure, ostopil tropikala. Ontsi bai, apurtuko da laia. Bai, hau, gaina oin jan behar da, hau, zu jan, sardezkarekin, sardezkarekin, hauek, zene ez esatia, goiarakin, ondo eta, bai, apurtu behar da, jate. Hala ba. Egia da, merengea pixka loitxo gatu behar zitzaidan, baina, bueno. Bitu hau zuretzako, ondisa. Kros, hemen bata besteak imurrokan. Zerako ona, kurruskaria, dauka bere ikutu golan tropikala bez, ananakin, eta guztakat pilat. Jarritu, oso ondo hori zaiten, jarritu. Bueno, hau, por si gorde lantalian dako, Eta nik granola bat egingot. Bai, Oke? Horte. Eta bueno, gaur astelen veganoak eta astelen gozoak be bai, Dana daukagur. Berez nik, granola batein biot, kasu honetan labian, eta txokolatezko granola bat izango da. Gainera nik be bai zitrikoak sartu ditut hor, ze zuk erabili dozu limoia, eta nik kasu honetan laranja erabilikot. Ordua, kontako zuzelan ningoten? Bota. Lehenengo banana zapaldu ingot, eta hori mertxikan marmeladakin eta estixakin nahazikot. Horreik gero gehitxuko zau olo malutak, fruitu lehorrak, kakao hautsa, eta nahaziko. 180 gradutara kozinoko 15 minutuan, egosketa erdixen apurat mugitxuko ez erretzeko, eta oindik bero dauenean, txokolatea eta laranja birrindura gehitxuko zau. Nahazi, osten utzik burruskari geratu arte, eta gero zerbitzatuko fruta eta jogurtakin.
eta hau esandakoa ba gozaltzeko eta niri pila gustatzen zait eta beti itxerotenean gainera irauten dau. Ba 10 eguntxo edo nik aukitzen. Foto baten holan ondo izten dana eta utzi eskerota, irauten. Bai, bi astetxotan edo, bueno, ondo dau. Igual hain kurruskari egoteko, ba hori, ondo egon bida hermetikoki niri gordeta. Niri irauten di bakarrik, Baina hori da askara hojaten dozu. Bai, noski. Ez bigunduta, ez diote. Bada espada, ez diote demora eman nahi, biguntzeko eta holan pixkat, hau kurruskari janberra. Nik egia da, ezagutu nuen granola, horatzen nahi izango zen, baiako txia banaukan. Orduan, laro eta 13an, ezagutu nuen. Bai. Eta, laro eta 13an. Eta goratzen naiz, erabat engantzatu nintzen, eskalatzen joten ginen, eta beti olakoa granolak eramaten ginen. Zinemara, erameten nuen poltsatxo baten, granola. Hau dana, kurruskaria, labean indakoa gaina batuta geratzen dana, eta azkenean hau da, hor estia eta botatzen zaio, guk gaur bananak egin eta ingo dugu, hor estia ere botako dio, holako sirope batekin eroin aldugu, eta hori itxatzita geratzen da, karamelatuta, eta da hori kurruskaria gozoa, ez dakit. Asko janda osasuntxua ez da, osasuntxua bada, baina dena bezala esaten duguna. Hori da. Ez pentsatu hau gero kiloka jan aldugunik. Eta zinemara eramaten nuen, nire laguna, ze oleitxe. Krispetak iristako zuen naiz, krispetak ere bai. Krispetak azteko da gero postre moduan. Eta gero postre, granola. Krispetak bukatu itxen dieta. Guk, kasunetan, gozo puntua, bauka, nik esan bendan, azukrea holan, azukrea bere forman ez dotzau botako, baina, bananak emangotza gozo puntua. Gero, mertxika marmeladak bebai, azukria dauka, estixak bebai, kakao hautzak bebai, eta gero txokolatia. Ez kakao hautzak ez dauka, ze kakao utza da, horrek ez dauka. Bai, esken nik beste bat hartu dut. Bale, orduan. Ez da, nik kasunetan ez dut zure osagaietatik hartu, baizik eta nirietatik. Beraz, kakao hautsa honek badauka azukria. Bai. Eta hori, berez, azukria, gozua egongo da. Eta azukria holan gehitxuko zau, badauz jendeak botatzen zela azukria bere hortan. Baina, bestela... Ez da ubiar. Esan da, hemen berez, datil batzuekin, bananakin holan txikituta da, bere, gozo puntua izango luke, Eta hau nahi duguna da, umela egotia, berez, interesgarri xagoa da, estixa egotia edo, olako siropan bat, ze nahi duguna da, gure olo malutak eta fruitu lehorrak, nik kasunetan, olako nahasketa bat hartu dut intxaurrak, anakardoak eta almendrakin, nahi dugu danak, esetzia, umel egotia, ze gero horrek, ondo indotza, gure granolari. Granolak ere badauka bere historia, bere solan granola holan ezautzen duena, gaur egun 1863 urtean, hau asmatu zuen James Caleb Jackson mediku estatu batuarrak, eta honek esaten zuen, gizon askoren gaitza zetorrela esteetatik, eta horri irtenbidea eman nahian, granola asmatu ero, zerealak eta esaten zuen interesgarriak zirela. Eta gero, modan, orduan, ematen zuten, honek guztetolak hospitalen batean ero lan egiten zuela, eta bere bezeroei, eta zabaltzen junzan, baina hor badago historia bat, hor, ospea 1979 urtean, olako kontzertu mega erraldoi baten 3 egun kontzertu hippie batean. Woodstock eta olakoek. Olakoa, hippiak, normalean olakoetan hartzen zituzten lagungarrietatik aparte, jateko, zeuskaten beraien pizgarriak, eta gero, jateko, 3 egun egon zirela, granola jaten, eta horrek, ikustuten, energia ematen zuela, eta... ona zala, da hortik barratxoak eta hortik hasizien granola ekoizten barratxo moduan, da mendian da guk gaur egun oitua gaude ikustera olako barratxoak kirolarien munduan da hori, baina, hippietatik datorren gauza bada, tantzaitea kirola da, kirol oso horra, eta pentsatu 3 egunan ibili behar bazara saltoka, Eta trebetasuna bieda, bai, zebatzuk esaten da, dantza hau mugitxu eta bestia da. Apurtxo bat bai, erritmoa, izan bidaguk ez daukagu beraz ez dutzu erakutzeko, guk kosinatzen erakutzeko dutzu. Ni badauka, nik oso ondo dantzaiten dut, parkatu. Erakutzi ba. Ez dut, zetan jende aurrean nahi badute, etortze ordu txikitan. Ez dut nahi ridikulo egiten? Ez, ridikulo ez dut egiten. Oso ondo egiten dut dantzan. Oso ondo. Bai? Agian zukaldia baino eta. Baina, ez dut, nire gauza dira. Zuk esaten baduzu. EITB beten, beraz, egoten bada olako dantza programa bat zu aurkezten zara, ez? Ez, jende aurrean ez.
nire kuadriakoen aurrean, bakarrik nire kuadriakoa daukate privilegioa niri ikusteko dantza egiten. Bueno, atarako gare hore jairen baten. Orduan Abadinoko jaixetan edo, eubako jaixetan edo, Torri. eta joingo gare. Hementxe, bueno, zabaldu dugu erretilu baten gure granolia, eta gero honekin, adi ibili gare labian, ze ez dugu nahi erretzia. Hortarako, 180 gradutara sartuko dugu, 15-20 minutu bitartean, eta egosketan erdixan, atara eta egurrezko koiariakin, holan mugitxu. Hemen zigorrek, hor ostorian dako erabili dauen papera berrerabili dugu, ze labeko papera bakizu ez dela behin erabiltzen da gero botatzen, erabili zeikera bi hiru errezetan arabera, eta temperatura eta denboran arabera, baina honetako balixo izan dozku, beraz, hau labera. Eta gero, gauzia da. Labetik ateratakoan, honi bai, labia haizearekin jartzen mauzu hobeto da, lehortzean nahi dugu. Orduan, izaten mauzu funtzioa haizea botatzen dena, haizea hobeta. Hori da, 160 da 180 gradu bitartean, hori zuen laban arabera. Eta gero, ataratzen dugunean, ondikoan, bero-bero dauela aprobetxatuz, botako zau, honek txokolate tantakak, baina, txokolate puxketak bai, adotza zue bota, hau da, txokolatea esnearekin. Urtu ingo da, ez dana bat. Urtu ingo da, eta holan beruakin, hartuko dau txokolate granola itxura. Eta holan, apurtxo bat berezi xaua itxeko eta zitrikoa esan dututen ez sartu inminauela. Itxu, marmelada bebaian lauen laranjan sartu, gustatzen gatela, laranja mingotzan hori. Eta gero, laranja sala bota. Laranja sala. Hori gero labetik atala. Ontxe, botatzen badu labian, eingo dana da, urtu gero asko gogortu eta... Baina, Patri, hor saltzen dute bat granola dela, txokolatearekin, eta han txokolate pinportak ikusten dira. Horretako itxen beharko uneko hau ostutzera, ostutzean bota aleak eta hemen egongo ziren nastuta dana, eta ero jogurrarekin da jarriko, berdin bai, Orduan hau, labara doia, eta gero, ataratzen danean da, txokolatia botatzen dugunean, bebai gero, beste ordu baten edo, osten aukibi dugu holan, zabalik, bestela itxatxingo da euren artean da, desastria lortuko, eta gero ja, ordu terdin edo, zuendako minutu baten, hemen izango gara. Merixen da prest, guretako ointxe postre izango da, baskarirako gordeko dugu, eta hau edozein frutakin jan alduzu, Zetan zigor? Zuia, probatzen zabiz? Politxa pentsako jatzu. Kuruskari puntu ondo doka. Bai. Txokolatea neurrian ondo urtu da, danean zabaldu da. Eta laranja ikutua ez da gehiagin nabaritzen. Baina, putxoa bai, ez da. Baina, pixka da bai. Gehien bat da, irabazten du hemen txokolatea. Oso ondo, hau da. Eta horrekin nire gaurko fruta razioa jango dut. Bai, eta gainera, jogurta jarriotza bat kasunetan, hauntz jogurta. Beraz, berez isa egongo da. Metxe jarriko granola putxo bat. Eta gure granola, txokolatezko granola, prest. Hau bai, hau nik errezeta berez originala airfryerrean da. Nik ez dagoeto itxurarik erabiltzeko airfryerra, baina, jakin be, aukeria badauela. Lehen esan duena, airfryerrak zer dago haizeak egiten du berua, ez? Labiak bebai berdina. Hori da, zapalduta jarria. Pikatu egiten du. Pila bat. Hori, estrategia bat txorien esaten duguna ino ezek esprobatzeko. Bez, oso goxua dau, benetan. Osaltzeko, merixen datzeko, edo zein ordurako. Eta, hastia politx hasi dugu, holan jarraitzuko dugu. Bai, zuek gurekin jarraitu, eta gu hemen izango gara, egunero, zuetako kusinatzen. Geratzen.